Amiantoaren biktimentzako konpentsazio funts bat sortzeko lege proposamena behin betiko onartuko dute gaur Senatu Espainoleko osoko bilkuran. Ekimena Gasteizko Ganberaren lantalde batek abiatu zuen duela 11 urte. Hasiera batean funtsak 25 milioi euro jasoko ditu estatuko aurrekontu orokorretatik eta pertsona orok bere lan, etxe edo ingurumen eremuan amiantoaren eraginpean egotaren ondorioz osasunean izandako kalteak pontzeko balioko du. Era berean argi berdea emango diote memoria demokratikoaren legeari. Batzorde konstituzionalak, PPek, Voxek, Ciudadanosek eta UPNek aurkeztutako betoak atzera bota ondoren lege hori 2007ko memoria historikoaren legean sakontzea dakarrena. Duela ia urtebete onartu zen ministroen kontseiluak eta kongresuak aintzat hartu zuen 2021ko urrian, baina 2 hilabete geroago hozkailuan sartu zuten Espainiako gobernuak aurrera ateratzeko babes nahikorik ez duela ikusi, aipatu alderdien oposizioari errezeren hasierako gaitzespena gehitu baitzitzaion. Arratsaldeon guztioi, amiantoaren funtsak 25 milioi euro jasoko ditu estatuko aurrekontu orokorretatik eta onartu berri den diru partida aipatuta bada besterik. Izan ere Espainiako gobernuak oniritzia eman dio 2023ko aurrekontuen lehenengo zirriborroari. Seguru asko egitasmoak aldaketak izango ditu talde parlamentarioekin egin beharreko negoziazioen ondorioz, baina jadanik arlo sozialeko zenbait neurri agertzen dira zirriborroan, ongizataren estatuan indartzen inoiz egindako gastu sozialik handiena osatzen dutenak Espainiako gobernuaren hitzetan. Hauek izango liateke horiek 0-3 urte bitarteko seme alabak dituzten amentzako diru laguntzak, gaztei alokairua ordaintzen laguntzeko diru poltsak, langabezia sarien eta pentsioen igoera eta beste zenbait. Así que frente al ruido de las estridencias, estabilidad, seguridad, protección y avance para nuestro país en una hoja de ruta clara que tiene como principal objetivo dar tranquilidad a la ciudadanía y recuperar la dignidad de las personas, cohesionando nuestro país desde el punto de vista social. Gaiz aldatuta berriz, iraiaren lehenean indarran sartu zen Bilbon ibilgailuen araudi berria, zeinak Alde Zaharreko sarbidea mugatzen duen, ordenantza mugikortasunaren eta jasangarritasunaren arloak egin zuen, baina aurkako kritikak medio. Orain Bilbok malgutu egingo ditu Alde Zaharreko autoentzako murrizketak, saltokiei baimen bereziak ematea, kasu aztertzen ari da udala, banaketetan laguntzeko eta bezeroen mugikortasuna errazteko. Juan Maria Burtobiloko alkateri galdetu diogu aferaz gaur gurean entzun. Gure asmoa da gure Alde Zaharra babestea. Hortik aurrera guk nola ez, bakigu gure Alde Zaharra eremu komertziala dela eta babestu behar dugu baita ere ekonomia hori eta lagundu nahi diegu merkatariei beraien negozioaz aurrera ataratea. Eta baita ere, badakigu jende asko bizi dela eremu horretan. Bestaldetik Europako batzordeak bigarrenez adierazi du Eusko Jaurlaritzak legedia bete duela Zaldibarko Zaborteiko Luiziaren aurretik eta ostean hala azaldu zuen atzo Arantxa Tapia ekonomia garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburuak gobernu kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Europako legediaren ustezko hauste bat ikertzeko eskatu zioten San Lorenzoko bizilagun elkarteak, ekologistak Martxanek eta Zaldibar argituk Europako Parlamentuari eta horri erantzunez Europako batzordeak ebatzi du ez dela lege austerik egon. Bada aipatu txostena sinesgarritzat jotzen duten galdetu diogu gurean Gaizka Zabarte Zaldibar argitu plataformako kideari. Ulertzen dugu Tapia andereak eta Eusko Jaurlaritzak erabiltzea hauz ikusten dute haien burua zuritu behar dutela arlo honetan. Ze hemen gainera gauza guzti hauen aurretik badago logika eremuan kontu bat, aizu. Hondamendi hau gertatu bada, eta horren gaineko jarduera ekonomiko horren gaineko kontrol publikoa Eusko Jaurlaritzari badagokio eta gertatu dena gertatu bada eta Eusko Jaurlaritzak ez badauka inolako ardurarik, nor dauka ardura hemen? Ez dakit, langileak akaso edo oso zaila da ulertzea.
Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, 60 urteko basoko langile bat hil zen atzo Aulestiko Urriola auzoan makina batek harrapatuta. Iturri horren arabera zuhaitzak mozten ari zen behargina, medikuak istripuaren gunera iristerako hilik zen ura. Lab sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten beharrean zela hilden 60garrena da. Euskal Herrian basoan lanean hilden 3garrena, Idia Zabalen hil zen lehenengoa ekainean eta Zeanurin bigarrena abuztuan. Mobilizazioak antolatuko dituela jakinarazi du Labek. Gainera, salatu du basoko lanetan jarduten diren enpresa gehienek ez dituztela betetzen euren betebeharrak segurtasunaren arloan. Siemens Gamesak iragan astean Espainiako estatuan 475 kaleratze egingo dituela iragarri ondotik atzo izan dugu lehen bilera sindikatuekin. Bertan zuzendaritzak zehaztu du ez diela kontratua berrituko Agreda Soriako lantokiko behin-behineko 40 langilerin. Gainera 452 kaleratze bulegoetan izango dira, Sarri Gurenen, Zamudion eta Madrilen, baina oraindik ez dute zehaztu lantoki bakoitzan zenbat. Hurrengo bilera aurrean 13an egingo dute eta gauzak horrela direla, elak kezka handiz ikusten du egoera. 2018tik hona kaleratzen inguruko beste 3 negoziazio prozesu izan dituztelako. Puigremirez, ela Industria Federazioko ordezkaria. Kaleratzeak planteatzea beraien gestio akatsak nolabait konpontzeko ez dugu uste dela irtenbidea. Nahi duguna da etorkizuna bermatzen duen plan industrial sendoa eta hori eskatzen diogu, eta nahi duguna da hemendik urte batetara berriz egoera berdinean ez aurkitzean askatuak daudelako langileak. Gizarte arlora salto abortuaren aurkako kontzentrazioak itzuli dira Euskal Kliniken aurrera legez debekatuta egon arren duela hilabete batzuetatik ona lege berri batek espreski debekatzen ditu horrelako elkarretratzeak klinika horietara joaten diren emakumeen eta hien profesionalen aurkako jazarpen modutzat hartzen baitira. Igor Elberdin Askabideko arduraduna. Jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian, eta atzokoan bai Gasteizen, zeran Donostian ez, Gasteizen identifikatzeaz gain, santzieten hemen izintzutela egon, eta orduan beste toki batera joan dira beraien protestak egitera. Donostian berriz, identifikatu bai, baina jarraitzen utzi diete beraien protestekin. Zaldibarko hondamendia zaritu gara eta berriz helduko diogu auziari lerroburuekin bukatzeko, baina oraingoan kulturaren betaurrekoetatik izan ere Asut eta Arte Drama konpainien hondamendia obrak pandemia eta Zaldibarko zabortegiren drama ditu mintzagai. Historiatik istorioa idatzi du Arkaitz Kanok eta Simon Funtsesek zuzendu du. 2022ko otsailean hasten dira taula gaineko oihal beltzak. Aktoren elkarrizketek erantzunak baino gehiago, kontakizun neutral bat, objektibo bat baino gehiago, errealitatetik partitutako historia kontatzen dute, dudak barriatuz. Finean historiari galderak pausatzen dizkion historioa asmatu dute. Eta hilaren 14an estreinatuko dute lan berria Luguson. Marsteleneko lerroburuak ala heldu diezaiogun eguneko argazkiari amiantoaren biktimentzako konpentsazio funts bat sortzeko lege proposamena behin betiko onartuko dute gaur Senatu Espainoleko osoko bilkuran. Pozgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Irutzaigu, urtetan matraka ematen jardun geanak emaitza jasoko dugula eta maila horretan posiki. Langatazken bueltako berri erreparatuta berriz, esan dugu lerroburuetan ere Siemens Gamesak 452 langile kaleratuko ditu bulegoetan. Zuzendaritzak lehen bilera egin du sindikatuekin, baina oraindik ez du argitu non izango diren kaleratzeak. Sandra Urrak azalduko digu.
Alemaniako energia berriztagarrien enpresaren Siemens Gamesako zuzendaritzak astearte honetan sindikatuei jakinarazi dienez, enpresako langileen doikuntzak mundu osoan 2009 kaleratze ekarriko ditu datozen 2 urteetan. Estatu osoan galduko diren 475 lanpostuetatik 352 administrazio arlokoak izanen direla eta Sarriguren, Zamudio eta Madrilgo zentroei eraginen diela azaldu dute. Asteasu eta Mungiako lantegiak ordea kaleratzetik libratuko direla jakinarazi duten arren, asko dira oraindik airean dauden xehetasunak. Elaren Industria Federazioko ordezkaria den Puy Remirezek egoera nolakoa den azaldu du. Atzo esan zuten, hoietatik 123 no renovaciones edo ziela, guretzako guztiak kaleratzeak dira enpleguaren suntxiketa. Gaur egun 1.700 pertsona baino gehiagok lan egiten duten Nafarroako Alemaniako enpresaren bulegoan Sarrigurenen. Ela sindikatuak salatu du azken 4 urteetan kontratazioek gora egiten jarraitu dutela eta horrek erakusten duela ez zela doikuntzarik behar eta konpainiaren kudeak eta akatsak langileek ordaintzen ari dituztela orain. Kaleratzeak planteatzea beraien gestio akatsak nolabait konpontzeko ez dugu uste dela irtenbidea. Nahi duguna da etorkizuna bermatzen duen plan industrial sendoa eta hori eskatzen diogu, eta nahi duguna da hemendik urte batetara berriz egoera berdinean ez aurkitzean askatuak daudelako langileak. Hortik aurrean izango gaituzte. Enpresak enplegu mahaia deitu du urriaren 13an sindikatuekin akordio batera iristeko helburuarekin. Bestaldetik Bizkaiko zarretxe pribatuetako langileek urteak daramatzate langile falta eta ratio eskasak salatzen horri gehitu behar zaio COVID-19 pandemiak sektorean azaleratu dituen bestelako problemak. Izan ere, pandemia baino lehen ere langileen kopura txikia zen babes material nahikorik ez duten eta protokoloak ez diren egokitzen beharretara egokitzen. Bizkaiko Foru Aldundiak halaber zerbitzu pribatu hori finantzatzen du eta aurrekontuan ditu arren langileen lan baldintza berdinak direla ohartarazi dute beharginek. Bestela esan da zaintza eta egoitzak negozioa direla mahaigaineratu dute Aiara Durreta. COVID-19 pandemia baino lehen Bizkaiko zarretxe pribatuako egoera latza zen. Langile kopurua txikia zen, babes material nahikorik ez zuten, protokoloak ez ziren egoitzen beharretara egokitzen. Zarretxe pribatutako beharginen baldintzak estrukturalak dira. Situación es la que viene siendo recurrente año tras año, finalización de convenio tras finalización del convenio. Urteak daramatzate langile falta eta ratio eskasak salatzen. Pandemiak egoera okertu ez duela, azeleratu baizik argi utzi dute gainera. Que parece que desde que la pandemia ha ocurrido, la situación ha cambiado. No, se ha visibilizado, pero la situación siempre ha sido nefasta. Bizkaiko Foru Aldundiak zerbitzu hori finantzatzen du eta aurrekontua handitu arren, egoitzen egoerak eta langileen lan baldintzak berdin jarraitzen dute. Baina dirua ipinitza gandia, 7 gehiago, patronalak esaten dute, ez da bela egingo ezebe, ondinoko nahi dabe gehiago. Bestela esan da, zaintza eta egoitzak negozio dira. Las residencias empezaron a ser un negocio, porque quiero dejar claro lo que digo, esto es un negocio. Esto es un negocio, han metido fondos buitres que lo único que hacen es lucrarse con el dinero público. Lan zama onartezinak dituzte ratio eskasen eta langile faltaren ondorioz. Aldundiak egoiliarren zaintza egokitu nahi du. Egun, elak egindako ikerlan baten arabera, egoitza batean bizi den pertsona batek 24 ordutan ordu bateko arreta jasotzen du. Guk esaten duguna gitxienez 2 ordu zaindu bideakola pertsona bakoitzari. Horretarako plantillak bizkoitu inbiardiaz, birritxan ipini behar diraz. Baina euren planteamentua da, on momentuan ez da belandatuko ezer, beste modelo barri bat, hau unidades konbibenzial esaten da, baina horrek ez dago aldatzen hori errealitatea, eta hau, erorratioak handitzen diraz, hau kalitatea gero eta gitxiago izango da. Ordea Lab sindikatuak manifestaziorako deia egin du hezkuntza legaren aurreproiektuaren kontra. Sindikatuak zehaztasun gehiago eskatu ditu zentroen betekizunei dagokienez, hau da euskararen eskakizuna edota irakasteko eredu bakarra. Hala desadostasuna azalatuko dute bihar Gasteizen eguerdiko 12etan Bilbo plazan hasiko den manifestazioarekin eta hezkuntza ordezkaritzan amaituko dute. Eusko Jaurlaritzak irailaren 14an hezkuntzaren legearen aurreproiektua aurkeztu zuen.
Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean sartuko den hezkuntza legearen zirriborroak zenbait erreakzio eragin ditu euskal sindikatuetan baita eragiletan ere. Sindikatuek zehaztasun falta salatzen dute. Hala da, LAB sindikatuak manifestaziora deitu du euren ekarpenak kaleratzeko. Nahi dugu alde batetik, laben izenean, bizkate langileak mobilizatu, bai eskoletan eta bai familia edo guraso diren horiek, eta gero beste alde batetik ere, lanean ari gara beste sindikatu eta eragilekin ere mobilizatzeko. Guk egiten dugun lehenengo balorazioa da, aurkeztu zaigun lege aurre proiektuak hutsune asko dituela. Orduan, hutsune horien aurrean ekarpenak egin ditugu, aurkeztu ditugu jada, eta ekarpen horiei balioa emateko, eta gainera benetan nahi duguna lortzeko, uste dugu mobilizazioa importantea dela. 4 ardatz ditu LAB sindikatuaren ekarpenek, aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute, legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Aurrekontuak datoz, eta guretzat importantea da aurrekontuetan benetan hezkuntza inbertsioa handitzea. Eta esaten dugu, eta sindikatu guztiak oradoz jartzen gara, behintzat Europako batazbestekoa dela barne produktu gordinaren 6%, orduan. Beste sindikatuei dagokienez, Esteilazek salatu du Jaurlaritzak hezkuntza pribatizatu nahi duela eta legeak hainbat hutsune dituela. Elak berriz lan baldintzen mahai baten osaera sindikatuen eskaerak bideratzeko eskatu du. Lan arloko berriekin bukatzeko bada besterik Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek 3 greba egun proposatu dituzte Bizkaiko metalgintzan. Urriaren 27an, 28an eta azaroaren 2an izango dira. Aipatu behar da lurraldeko sektorerik handiena dela, izan ere Bizkaiko metalgintzako lan itunak 52.000 langileri eragiten die. Bizkaiko metalgintzan greba hotzak berriro. Hitzarmena negoziatzeko mailan 60%ko gehiengoa duten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko metalgintza sektoreko 52.000 langile. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta FEDEM enpresarien elkartea. Irailaren 26an bildu ziren azkenekoz eta urriaren 13an berriro batzartuko dira bi aldeak. Hala ere, joan den asteko bileran patronalak ez zuela soldatak eguneratzeko proposamenik egin ohartarazi zuten sindikatuek. Izan ere, sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dute patronalak ez duela borondaterik negoziatzeko. Egoera horrela, Bizkaiko metalgintzak urratsak eman behar dituela langileak aktibatzeko garaia dela iragarri dute sindikatuek. Hala ere, momentuz, elak ez du bat egin grebarekin sektoren 40% ordezkatzen du. Bestaldetik aipatu dugu lerroburuetan ere Zaldibarko zabortegiaren arira gertatutako istripuaren argibide eske Ermuko San Lorenzo auzo elkarteak, Zaldibar argitu plataformak eta ekologistak martxan elkarteak Europako batzordera jo zuten. Jaurlaritzak argitara eman du Europako batzordeak eginiko txostenean jasotzen dena eta bertan lakuak Zaldibarko hondamendiaren inguruan izandako jokabidea babestu du batzordeak, bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan Udane Arbeo. Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin eta beraz honen jokabidea babestu du. Bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Halaxe iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inungo lege austerikan hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Eta akatsa beste nonbait egon litekela iradoki du sailburuak. Europako Batasunak egindako txostenaren arabera zehazten da 2020an hasitako ikerketaren arabera agintari eskudunek Europar Batasuneko legeria betetzen zela bermatzeko beharrezko neurriak hartu zituztela. Kasurako zabortegia ustiatzen duen enpresari baimena ematean, zabortegia ustiatzeko fasean baldintzak betetzen zirela egiaztatzeko kontrola jarraipenak eta aldizkako ikuskapenak egoki egin zirela dio txostenak.
Bestalde azpimarratzen da istripuaren ondoren Jaurlaritzak premiazko neurri zuzentzaileak hartu zituela giza osasunean eta ingurumenean eragin negatiboak murrizteko. Azkenik batzordeak gertakariaren ondorioz agintariek hartutako neurriak aipatu ditu txostenean, hala nola Zabortegiaren inguruan eta Ermua eta Ibarko hiri inguruetan airaren kalitatea etengabe zaintzea. Gaineratzen denez erregistratutako enpresa espezializatu bati agindu zitzaion amiantoari buruzko ikuskapena egiteko eta Zabortegiaren inguruko ingurumen laginak eta analiziak egiteko. Testu inguru honetan nabarmentzekoa da Europako batzordeak ebaluatu duen informazioa honako hauetan oinarritzen dela. Batetik Ricardo Environment enpresak egindako kanpo auditorian eta bestetik batzordeak berak Eusko Jaurlaritzari eskatutako informazioan. Zaldibar argituk baina azaldu du Arantxa Tapiak aipatutako txostenak 3 orrialde baino ez dituela eta Jaurlaritzak igorritako informazioa bakarrik hartu duela kontuan. Gogoratu du gainera CEDEX lan publikoen ikerketa zentroak 254 orrialdeko peritu txostena egin zuela eta hainbat akats aurkitu zituela Zabortegiaren ibilbidean zehar. Zaldibarko Zabortegia 2008ko otsailaren 6an eraitsi zen eta 2 langile lurpean geratu ziren, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. 2008ko abuztuan Sololuzeren gorpuzkiak aurkitu zituzten, baina haren lagunarenak hondakinen azpian daude oraindik. Gertatutakoaren argibide eske Ermuko San Lorenzo auzo elkarteak, Zaldibar argitu plataformak eta ekologistak martxan elkarteak Europako batzordera jo zuten. Bada Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin. Horren aurren Zaldibar argitu plataformak azaldu du Europako batzordaren ebazpena Eusko Jaurlaritzaren jokabida zuritzeko izan dela. Txosten hori egiterako orduan Europako batzordea Jaurlaritzak bidalitako dokumentazioan bakarrik oinarritu dela dio Zaldibar argituk eta 3 orrialde besterik ez dituela. Plataformak nabarmendu du 2021ko abenduan CEDEX lan publikoen ikerketa zentroak 234 orrialdeko peritu txostena egin zuela eta hainbat akats aurkitu zituela Zabortegiaren ibilbidean zehar. Proiektu teknikoetan Zabortegiaren kudeaketan eta jardueraren kontrol publikoan. Txosten horren inguruan Eusko Jaurlaritzak oraindik ez du ezer esan. Plataformaren hitzetan Jaurlaritzak ere badu ardura Zabortegiaren hondamendian, bere lana zelako haren gaineko kontrol publikoa egitea. Bestalde gogoratu behar da oraindik bigarren prozesu judizial bat dagoela irekita Durangoko epaitegian Berterreko arduradunen aurka, ingurumen eta osasun publikoko ustezko delituengatik. Gauzak horrela gertatutako ahantzuran ez erortzeko Zaldibarko hondamendia antzerkira eraman dute Axut eta Arte Dramak elkarlanean. Arkaitz Kano eta Simun Fuchs dira zuzendariak eta elkarrekiko duten konplizitateak eraman zituen 2 sortzaileak duela urte eta erdi hondamendia izeneko obra ekitera. Urriaren 14an ikusiko du argia antzezlanak Luson, Lapurdin, baina aurrerago ere Euskal Herria osoan ikusteko aukera izango da. Eta eskualdetik mugitu gabe ingurumenari lotuta, ekologistak martxan taldeak metano iesak aurkitu ditu Gasteizko eta Durangoko transmisio zentroetan, Marina Gros taldeko kidaren esanetan, lehen bizikoak nahi gabe sortutako iesak dira, bigarrenak berriz enpresak propio egindakoak Grosen arabera, nahi gabe agertzen diren iesak agertzen dira adibidez, balbula edo uztai batek ez duenean ongi funtzionatzen edo zerbaitek zulo bat duenean, ala Gasteizko transmisio zentroetan egoera bereziki kezkagarria dela adierazi du taldeak, izan ere isurketa jarraituak eta emari handikoak aurkitu dituzte bertan, 15 iesetatik datozenak. Durangon aurkitutako isuriak berriz enpresak propio egindakoak dira, aizatze hotzaren teknika erabiliz horretarako. Jarduera hori sistemetako presioa arintzeko erabiltzen da. Kasu horietan sistemaren presioak gora egiten duenean, metanoa zuzenean atmosferara askatzen baita. Estatuaren biktimak asimetriatik berdintasunera txostena helarazi dio Foro Sozialak Nafarroko Parlamentuko lehendakari Unai Ualderi aurtengo udaberrian Madrilen eta Donostian izandako jardunaldietan bakegintza eta elkarbizitzari begira estatuaren biktimek egindako ekarpenak jaso dituzte bertan hain zuzen ere eta Parlamentuko agerraldi batean laburbilduko diete edukia talde guztiei urriaren 19an. Eusko Legebiltzarrean ere aurkeztekoak dira txosten hori bera. Txostenean jasotako eskaera nagusiak 8 dira. Lehenengoa, giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsonei errespetuz entzutea. 2,
Belaunaldi berriei zer gertatu den transmititzearen garrantzia hainbat mekanismo erabiliz. 3, estatuaren biktimen testigantzei eta esperientziei publikoki ematen zaien tratamendu desorekatuarekin amaitzea. 4, biktima guztiak ezin dira homogeneoki tratatu. Ez eta helburu politiko alderdikoietarako erabili ere. 5, biktima guztiak aitortzea, kategoriarik eta diskriminaziorik gabe. 6, neurriak hartzea biktima guztiek duten eskubide nagusia, egiarako eskubidea, bermatzeko. Izan ere, horrek albidetzen du biktima guztiei dagozkien gainerako eskubideak bermatzea. 7, 1978ko sekretu ofizialen legea indargabetzea. Eta azkena, estatuak epe labur ertainen giza eskubideen urraketan duen erantzunkizuna bere gain ardezan behar diren baldintzak eraikitzeko lan egitea. Kulturarloari helduta, Geruzak jaio da gazteen pentsamendu kritikoa eta autonomoa elikatzeko ikusentzunezkoa. Elkar eta Jakinek elkarlanean sortu dute proiektua, euskara oinarrian gazteak elkarrizketan jarri ditu haien pentsamendu kritikoa eta autonomoa landu eta sustatzeko. Momentuz 6 atal egin dira, 6 gairen bueltan eta beste 3 martxan dira. Igual, pixkat jipia bezala, baino egia esan jartzen izenean pentsatzen zer desidan eretzako edo nire ingurukontzako. Konturatzen naiz, tortze izkiela burura, jakin mina bizipoza mantentzea. Jorgan ezakitzu, baina esken berotzen nit oso azkar. Osa, nire jorgan ikasen dut. Noa nire lagunekin, y yo, ai ama, es que no puedo, behar dut eraintzen ertan, eta gero, igual izan zen aurreko gunean. Ezaten duzu. Atzo ze hostia. Ze hostia, eta lortzen duzenean ditez, en serio? Eta iruditzat dagoela esaldi bat oso trampatia dana, esaten dagoena, zure burua maitatu behar dozu lehenengo, bestek maita zaitzaten, ez? Eta iruditzat oso trampatia dela, ze gure autoestima gai eraikitzen dugu bestekiko dekogun harremanetan eta gure harreman sozialetan. Eta eguneko albistekin bukatzeko berriz Euskal Herriko artistak Iranen eta Kurdistanen protestan ari diren emakumeen aldea azaldu dira. Emakumea bizitza askatasuna leloa euskaraz eta kurdueraz esaten grabatu dute euren burua, besteak beste Itziar Ituñok, Miren Amurizak eta Uxu Alberdik ikusi. Gian Azadi, emakumeak bizitza askatasuna. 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 Gian Azadi, emakumeak bizitza.
Aste azkeneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan errauretan azaldu legez, Juan Maria Aburto Bilboko alkatea izan du gurean, eguerdiko magazinean gonbiatu nagusi gisa, urriko azken berriak izpide eta haren elkarrizketarekin agurtuko zaituzteu gaur. Horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.satarian ondo izan eta bihar arte. Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean 11 telebista. Edozein etxetatik 11 zuzenean zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu 11ak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman 11 bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Juan Maria Aburto, Bilboko alkatea, eguerdion, ongi etorri 11 telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko. Jotak berriro ere konfiantza berritu duzugan, berriro aurkeztuko zaitu Bilboko alkategai, pozik hartu duzu berria? Bai, nola ez, posik alde batetik, izugarrizko ilusioaz baita ere, eta nola ez, erantzukizunez. Eta indartzu, horrenko harretarako prestare? Bai, nik beti esan dute indartzu nabiela, holantze aurkitzen naz, holantze sentitzen naz, eta oraindik gauza asko eta proiektu asko egiteko daukagu. Elkarrizketan zehar hitz egingo dugu, ez, hilabete guzti hauetan egiteke dagoenaz, baina klima aldaketa tarteko mugikortasunaz ere hitz egin behar dugu, gaurko albistere badelako, ez, Bilbo garai berrietara moldatzen ari delako, mugikortasunarekin lotuta, baina alde zaharrera autoak ezartzeko neurria malgutuko delako, baita ere, zer gertatu da? Bueno, nik uste dut, hiri guztietan, esango nuke, babesten ari dire alde zaharrak, Bilbon ere bai, eta geure asmoa da gure alde zaharra babestea. Hortik aurrera, guk nola ez, bakigu gure alde zaharra eremu komertziala dela, eta babestu behar dugu baita ere ekonomia hori, eta lagundu nahi diegu merkatariei beraien negozioaz aurrera ataratea. Eta baita ere, bakigu jende asko bizi dela eremu horretan, eta, esango nuke, aztertu behar dugula nola garatzen ari da momentu honetan ordenantza hori, eta prozesu horretan gaude, aztertzen zelan doan eta aldaketaren bat egin behar badugu, ikusiko dugu. Baina momentuz da aztertzea, ebaluatzea zelan dagoen, indarrean jarri zenetik, martzan jarri zenetik, zelan funtzionatzen den. Adaptatzeko denbora tartea behar dela. Bueno, hor bakigu denbora gitxi pasa dela oraindik, baina nik uste dut aztertuko dugula. Udaleko aurrekontuak, ez, negoziatzen hasteko unea ere bada, eta presioen igoerari nola aurregin, izango da erronketako bat, zenolako neurriak hartuko ditu udalak? Bueno, bai, apurka lantzen ari gara datorren urterako aurrekontuak, momentuz bakarrik gobernu taldean, itxaron behar dugu finantzen konsejua, finantzen batzordea, bildu arte eta jakin arte zeintzuk izango diren datorren urterako diru sarrerak, baina, hortik aurrera badakigu eta holantze egiten ari gara, geure udaletzean, larrialdiko laguntzeekin eta baita ere udalean martzan dauzkagu laguntzekin baita ere, laguntza horiekin aurre egiteko arriskuan dauzen pertsonentzako behintzat arreta emoten, eta laguntza emoten presioen igoera horri aurre egiteko. Horrez izango da zuen lehentasuna aurrekontuetan? Baiz, azkenean gu udaletxe bat gara eta hortik dauz momentu honetan Espainiako gobernuan martzan edo maigainan ipintzen ari diren neurri desberdinak eta nik uste dut geure neurriak
osagarriak izan behar direla. Besteak beste baita ere kultura alorra indartzeko neurriak ere hartu dituzu, bonuak kaleratu dituzu horretarako, sektoreari bultzada emateko, azken urteetako egoerari aurre egiteko asmotan, zertan datza? Bueno, hor atera ditugu, 30.356 bonoak, bono asko dira, batzuk 20 eurokoak, beste batzuk 40 eurokoak, eta erdia, kopuru horren erdia, Bilboko udaletxeak ipiniko du. Zein da geure helburua? Pandemian zehar egin dugun bezala, kultura sektoreari laguntza ematea. Guretzako Bilbon bakizue kultura oso importantea dela, eta bono horiekin geure asmoa da izugarrizko bultzada ematea geure kulturari. Aukera egongo da, datorren otsaila arte, bonoak erosteko, lehen saltzen badira, salduta geratuko dira, eta disfrutatzeko uste dut martxoaren arte daukagula epea. Epatu duzu udalarentzat lehentasuna izango dela, ekonomiaren alorrari eustea. Nolakoa da argazkia Bilboko hiriburuan? Nik esango nuke momentu honetan Bilbok izugarrizko atraktiboa duela, ikusten ari gara, nola enpresak etortzen ari direla. Gaur be, adibidez, geure gobernuko batzarrean hartu dugu erabaki bat, gobernuaren eskuetan ipintzeko Zorrotzaurreko beste partzela bi, parke teknologikoa garatzeko, horrek esan nahi du, gero eta enpresa gehiago interesa dutela eremu horretan egoteko, eta ikusi dugu baita ere nola diputazioa eta udaletxearen artean martxan ipini dugun dorrean, Bizkaiko dorrean, bat dorre horretan, ikusi dugu nola lehenengo momentuetatik bete egin direla. Horrek esan nahi du, egoera ondo doala, enpleguren aldetik baita ere ikusten dugu, gero eta egoera honean gaudela, baina baita ere esan behar dugu, ziurtasun eza izugarria dagoela momentu honetan Ukraina gerra dalata, eta prest egon behar gara egoera horri baita ere aurre egiteko. Uste dugu Bilboko egoeran eta edo Bilboko finantzak nahiko onak dira egoera horri aurre egiteko, baina ikusi behar dugu nola datozen urrengo hilabeteak. Bat ekintzailetza zentroa aipatu duzula, duela gutxi jasorik estreinatu da, eta handitzeko asmoa ere badago, zer ekarriko du honek Bilbora? Asmoa da beste 4 planta martxan jartzea, hori da izugarrizko erronka baita ere, baina ekarriko du garapen ekonomikoa. Eta guk beti diogu gauza bat, garapen ekonomikoa beharrezkoa da gizarte kohesioa lortzeko. Guretzako garapen ekonomikoa eta gizarte kohesioa dire txanpon batekin alde biak. Eta ezin dugu bata bestea barik. Horrexegatik ekarriko du garapen ekonomikoa, baina garapen ekonomikoa beharrezkoa izan behar da gizarte kohesioa lortzeko. Eta gero beste alde batetik ekintzaileentzako izugarrizko aukera izango da eta izugarrizko laguntza baita ere. Hor egongo dira enpresa oso importanteak, adibidez pasaden astean nik egon nintzen BBVako Espainiako zuzendariagaz, BBVak horre ipini du proiektu bat martxan, proiektu horretan beraien asmoa da 200 pertsona urrengo urteetan lan egitea, momentu honetan nik uste dut 79 dauzela, baina horrek esan nahi du enpleguren aldetik baita ere aukerak egongo dira, eta talentua ekartzeko baita ere beste aukera polit bat. Ekonomia gai hauei helduta aipatu dituzu enpresa handiak, baina zer ari da gertatzen Bilboko dendariekin, betiko dendariekin? Badakigu merkataritza, gure dendak, gure Bilboko dendak, Bilbo beti izan da hiri komertziala eta geure asmoa da holantze mantentzea. Baina gure ohiturak erosteko aldatzen ari dira. Nik beti erosten ditut neure gauzak behar ditudan gauzak Bilboko dendetan,
nik ez dut erosten interneten bidez edo beste erabaten bidez, nire semeak beste modu batetan egiten du, gazteek beste modu batetan, eta kontutan hartu behar du geure Bilboko kaleetan dendak izatea beharrezkoa dela, eta hori babestu behar dugu, hori da geure asmoa, plan estrategikoa daukagu merkataritzekin Bilboko udaletxean, eta geure asmoa da plan hori garatzea, Bilboko merkatariei laguntzeko, bultzada emateko, eta guretzako sektore ekonomiko oso importantea da enpleguren aldetik baita ere garrantzitsuena. Zer barne biltzen duze, azki plan horrek diru laguntza zuzenak izango dira? Ez, diru laguntza zuzenak ezin dugu eman, baina adibidez, segun eta nola egiten dugun geure hirigintza planak, laguntza gehiago izango da beraientzako, ala laguntza gutxiago. Adibidez, momentu honetan daukagun proiektu bat Rodríguez Ariasen kalean, eta geure asmoa proiektu horregaz, aldaketa horregaz izango da, korredore komertzial bat, izugarrizko korredore komertzial bat eukitzea. Hori da geure asmoa, zelan prestatu behar dugun momentu honetan geure hiria merkataritzei eta dendei laguntzeko. Urrengo urteko aurrekontuak ere barne bilduko ditu, herritarrek bozkatutako 17 proiektu, zeintzuk izan dira horiek? Bai, nik uste dut 3.300 pertsona parte hartu dutela prozesu horretan. Badauz proiektu oso desberdinak. Geure asmoa beti da proiektu horietan ez izatea obrak. Baina oso zaila da. Azkenean hor badaukagu beste parte hartzeko prozesu bat, hori da geure auzokide plana, eta geure auzokide plana da obrak egiteko, zein obrak egin behar dire barruti bakoitzean, hor hiritarrek hartzen dute beraien erabakiak, baina kasu honetan beti sartzen dira obra gehiago eta gehiago. Adibidez, lehen postuan dauna da Sarrikoko parkean, baina hondartza berdea egitea. Etxebarria parkean daukagun bezala, beste olakoren bat jartzea hor. Edo Lehendakari Agirre kalean iluminazioa hobetzea. Baina, apurka sartzen ari dira beste gauzak. Adibidez, nola murriztu katuen kopurua hirian. Baita ere, Clara Campoamorren kalean zerbait egitea balorean jartzeko Clara Campoamorren figura. Hor dauz proiektu desberdinak, nik uste dut proiektu azkenean aurrekontu partizipatiboak naiz eta kostatzen da jendea parte hartzea, baina nik ez dut proiektu polita dela eta apurka sakontzen joan behar gara proiektu horretan. Eta zer iruditzen zaizu herritarrek hautatu duten zerrenda hori? Herritarren iritziak dira edo herritarren beharri izanak dire eta geure aldetik kontutan hartu behar ditugu eta martzan jartzeko prest. Mugikortasunarekin lotuta ere, irailean sartu zen indarrean, garraioaren deskontu hori, orain arte zenolako ondoriak atera dituzue? Epe oso laburra da, oraindik ez da, jakiteko zehatz eta mehatz zeintzuk diren dauzkagun zenbakia momentu honetan, baina esan dezakeguna momentu honetan da, igoera nabaritzen dugula, geure kasuan Bilbo busean, baina garraioen partzuegoan baita ere, nik ez duen alde horretatik baita ere esan dezakegula igoera dauela. Azkenean, bultzatu behar dugu garraio publikoa, hori da geure asmoa, gero eta kotze gutxiago izatea, eta horrezetarako behar ditugu beste garraio mota garatzea, hor daukagu metroa, hor daukagu baita ere tranbia, eta baita ere bizikleta gero eta gehiago erabiltzen da Bilbon, bizikleta elektrika gainera, horrek esan nahi du baita ere aldapak igotzeko erosoagoak direla, eta nik esango nuke hartu ditugun erabakiekin bultzada ematen ari garela garraio publikoari. Honekin lotuta Eusko Jaurlaritzak argi berdea eman dio Bilboko metroaren 5. linea eratzeari, nola hartu duzue berri hori? Ondo, enbidia apurtxu egaz, nola ez geure asmoa bakizu 4. linea dala, eta hori da guk bultzatu nahi dugula,
Rekalde eta Irala auzoetan, nik uste dut Bilbon hori falta botatzen dugula, badakigu plangintzetan dauela, badakigu baita ere lehen prozesua, parte hartzeko prozesua egin zala, eta geure asmoa nola ez, eta hor zabaltzen da aukera oso polita, Zorrotzako lurperatzea egin ondoren, hortik esan dezakegu, iaia Alonsotegitik euki dezakegula metro bat edo behintzat tren bat, baina metro bezala, eta hori xan behar da geure helburua, eta nik Bilboko alkatea naizen aldetik proiektu horren alde lan egingo dut. Zein epe mugatan mugitzen ari gara? Ez da erreza, nik epeekin ez naz atrebitzen, nik uste dute olako luzerako diren proiektuekin, abiadura handiko trena, Errekaldeko variantea, iesbidea, edo laugarren metroa, bakigu luzerako proiektuak direla. Eta azkenean, jartzen badugu maigainean epe bat, gero epe hori ez da betetzen, izugarrizko frustrazioa sortzen dugu. Nik ez dut nahi frustrazio hori sortzea, neure asmoa eta neure lan egiteko era beti da aurrera pausoak eman behar ditugula. Aurrera pausoak ematen baditugu, soluzioa gero eta hurbilago izango da. Eta aurrera pausorik izan alda, Bilboko abiadura handiko trenaren geltokiaren inguruan? Estudio informatiboa behar dugu, beraien konpromisoa zen udaren ostean atalatea, udaia pasatu da, momentu horretan gaude ikusi behar dugu urrengo asteetan nola dagoen. Baina gu zirikatzen egongo gara, hor lanean egongo gara hor, proiektu hori baita ere aurrera eroteko, Bilborako beti dugu proiektu oso berezia dela, ez bakarrik ekonomia ikuspuntutik, baita ere hirigintza ikuspuntutik, eta baita ere gizarte mailan. Bestalde baita ere beste kontu bat, gerta daitezkeen eraso arrazista eta LGTB-fobikoak horien aurrean ekiteko lanean ari zarete, zenbaterainoko kezka duzu gai honetan? Bueno, kolektiboekin egiten dugu lan, hor daukagu foro desberdinak geure Bilboko udaletxean, Nekane Alonso Anderea nik uste dut lan oso ona egiten ari dala foro hauekin, eta argi eta garbi esan behar dugu Bilbon aniztasuna balio bat dala. Eta Bilbo gero eta anitzagoa izango da, eta kudeatu behar dugu. Eta elkarbizitza pertsona desberdinen artean izan behar da geure helburua. Eta hori lortzeko lan egingo dugu. Ze nik uste dut asuntu horretan, esango nuke partidu guztiak ados gaudela. Beste gai bati ere helduta, Santutzuko merkatarien elkarteak eta auzokideak ere azken aldian salatu izan dituzte, Santutzun bertan lapurretak izan direla, nolakoa izan da balantzea azken asteotakoa? Balantze ez da ona izan, lapurketak egon dira, eta esan behar dut hori iraganean berba egiten dudala. Egon dira lapurketak, momentu honetan dauzkagun datuen arabera, badirudi egoera bideratuta dagoela. Nik barkamena eskatu nien baita ere merkatariei, ze ni plenoan euki nuen interbentzio bat, esanez, nuela ezagutzen denda bati 6 lapurketa egin zizkiotela, eta azkenean bazegoen bat, nik begiratu nuen epea desberdina zen, baina bazegoen bat, eta hori kontutan hartu behar dugu. Azkenean, momentu honetan eta gaur esan dezaket, delitu egilea atxilotuta dagoela, horrek esan nahi du, Bilboko kaleetik eta Santutxu kanpotik egongo dala, hori da importanteena, azkenean poliziak egin du beraren lana, juezak baita ere egin behar dute beraien lana, eta denon artean lan egin behar dugu, eskuz lotuta egin behar dugu lan merkatariekin,
Santutxu auzo komertziala izateko. Hori da geure helburua eta horretarako borrokatuko dugu. Eta segurtasunaren ardatza nola lantzen ari zarete? Bakizue hor daukagula segurtasun paktua, segurtasun hitzarmena, 35 neurri desberdinekin, neurri guztiek martzan dauz, batzuk edo asko eginda eta beste batzuk bideratzen, gero eta polizia gehiago daukagu Bilboko kaleetan, eta hori izango da geure helburua. Niri gustatuko litzaidake, segurtasun zerbitzua fokoz kanpo geratzea edo eztabaida politikotik kanpo geratzea, ze nik uste dut era honena dala guztiok batera lantzea eremu hori eta era horretan emaitza hobeak lor ditzakegula. Kultura lorrean ere ekitaldiak ez dute tenik Bilbon, esaterako joan den astean Bilboko 74 eraikin emblematiko bisitatzeko aukera izan zen, zintzuk dira Bilboko harribitxi horiek? Beitu, nik uste dut, bata oso importantea eta oso gustokoa Bilboko hiritarrontzako, Bilboko udala bera. Bilboko udala barrutik oso polita da, lan egiteko ez da hain erosoa, babestuta dago dana eta babestu behar dugu dana, baina bizitatzeko izugarrizko eraikina. Eta gero, beste alde batetik oso desberdina, baina baita ere Bilboko udalaren beste eraikin bat, Miribillako eraikina, polizia eta zuhiltzaileen eraikina. Baita ere, jende asko joan da, proiektu oso desberdina, oso modernoa, baina horrek esan nahi du Bilbon dauzkagula, hainbeste eta hainbeste, eraikin desberdinak disfrutatzeko, ikusteko eta ezagutzeko. Eta Open House proiektu horrekin hori da geure helburua. Eta asteburuan ere izan da txikiteroen jaia, 59. aurtengoa, nolakoa izan da? Hasi izan, momentu horretan jarraituko da, eta nik parte hartuko dut datorren astean, urriko 11an, alde zaharrean, txikiteroekin han egongo gara abesten eta ekitaldi beraiekin disfrutatzen. Neutzako da tradizio bat, eta nik uste dut herri baten tradizioak mantentzea importantea da. Eta txikiteroen tradizioa da Begoñako Ama Birjinari eskaintz bat egitea. Hori da beraien helburua eta tradizio bezala neube parte hartuko dut beraiekin ekitaldi horretan. Kultur ekitaldi gehiago ere badira, egunotan zinemanen jaia ospatzen ari da, baina antzerkiarekin lotuta ere eskaintza zabala prestatu duzu udazkenerako eta gainera ekitaldi batzuk doakoak izango dira ere. Bai, hori da geure helburua beti da Bilbon 375 egunetan kultura izatea, ez da erreza, baina horretaz gabiz, eta ez bakarrik gure eraikin edo gure azpiegitura nagusietan, Arriagan, Azkuna, Zentroan, baita ere Bilboko auzoetan, eta Bilboko auzo guztietan baita ere ekitaldi kulturalak izango dira, eta era horretan geure asmoa da pertsona guztiek gai izatea kultura disfrutatu, eta adibidez, pasaden osoko bilkuran onartu genuen eta adostu genuen Bildugaz eta gobernuko taldeekin proposamen bat aztertzeko Arriagan zelan egin gazteei erresteko eta beste kolektibi erresteko Arriagan zatzea azkenean kulturara hurbiltze, nola hurbildu kulturara. Datozen egunotako egutegiari begira, zer nabarmenduko zenuke? Nik nabarmenduko dut alde batetik, Arriaga antzokian edukiko ditugun obrak. Beste alde batetik, naiz eta ampliazio proiektua martzan jarri, Bilboko Arte Ederretako Museoa zabalik egongo da. Nola ez, Guggenheimenen
25. urteurrena Bilborentzako hain importantea den museoaren 25. urteurrena. Eta gero, barrutietan, ez dakit guztietan, ze memoria ez dana ez dakit, baina barruti desberdinetan badauz ekitaldi kultural txikiak hori baita ere disfrutatzeko. Eta gero baita ere, azaroan 8an uste dudala, Campos Antzokian, eukiko dugu saio oso berezi bat, antzerki oso berezia, eta antzerki hori izango da biktimen alde. Egutegia bete-beterik, eta tartean ere kirol ekitaldiak, atletiken jokaldiak ere izango direlako, eta horri buruz ere galdetuko dizut amaitzeko. Nola ikusten duzu atletik denboraldi berri honetan? Oraintze amaituko balitz denbora da, horrek esan nahi du, Champions League jolastuko genukela, ezta? Eta, nik uste dut taldea ondo dauela, nik uste dut izugarrizko ilusioa, berreskuratu dugu ilusioa, ez bakarrik Atletekin, baita ere Bilbao Basketekin, eta, nik uste dut urte polita, edo denboraldi polita